Kaixo, zen moduz konfirmandua, nire etxetik grabatuko dut, kantu pare bat. Lehenengo aitziari badu izena, eta bigarrena hotzikarak instrumentala. Ea ba. Itziario berri bat entzuten aritu naiz, nik deus galdetu gabe. Herria nola eraiki, edo nola deus ez du ari ziren azaltzen. Hitzak bertzeik ez dira, agitzongi erranak, entzun nahi dituenarentzat. Beti izan den bezala, nahiko argi dago dena, ez dago inoiz berririk. Nirea ba, ta zurea nirea, zu ere neurea zara. Bertzeik ez dira, agitzongi erranak, entzun nahi dituenarentzat. Hitzak bertzeik ez dira, agitzongi erranak, entzun nahi dituenarentzat. Dio berri bat entzuten abitu naiz, nik deus galdetu gabe. Herria nola eraiki, edo nola deus ez du ari ziren azaltzen. Hitzak bertzeik ez dira, agitzongi erranak, entzun nahi dituenarentzat. Itziario berri bat entzuten aritu naiz, nik deus galdetu gabe.
Hala, mi esker, pasei bizkor, aio.